Edozin modu zarri hartu da gola egiten, lau mugimendu markatuta, gerri atera, gerrian itzuli, golpeak, gerri titularren eramateko, eta besoen pultza, izkarrera berritzeko. Zan behar dizuen, saizarren afaldu eta bazaldutakoan, zaharro trago batzukin, iruditzen zitzaian, aparkamentu dut zelaixea gozela, gaur, nabaritzen dut harriarekin agoan pizka badagoa, orduan, zan behar dizuen, gerrian izulitakoan, ja, atzera tiratzen du, kolpeetan erai, egon egan atzera tiratzen du, eta ea, helburua, berreko hortagarrekoa, dotori oso zer lotzen duen. Hortarako, beste bi, berreko irukaren. Amairu izobera eta gura, hausia malau garrena. Eta konturatzerako, erakita egingo du. Onda behatzikan, oso bietzen, segi hotxe. Gehiago ematea, helburua alik eta denbora gutxienean egurra moztea. Hasiera emanakoan, tope hasiko da, eta zenbat segundotan, konturatzerako emakiko dute, zenbat emago lortzen dute. Prestazioan, nik iru esanakoan, bat, bi eta iru, ekin da. Hauze, Hoi segundo batxe, eta buelta moten duen egita. Hogeita hirugarren segunduan lehenengo ezaugarra bezaletik. Hoi egin! Hogeita minutu bati. Berroi segundu. Egin! Bi, iru, egin! Onde?
du, 23 segunduan lehen aiztorek agozaldetik. 30 segundu, minutu erdi. Matematika esan dut hasiera batean, eta badui urrik gurekin dabilela, biak gabora berdina egin dute. Segunduak, eta segin zazpi segundu, dezimal. Egin dugula saiakera, horien azaltzen duena, tropikoki, harri hauek atxatzeko, potentzia uste hori dezente hartzen da segundu gutxitan, baina teknikana, aipatu duguna, teknika garrantzia handia du, eta ikusiko duzu eskualdaketan bat, eta bat, saiatuko naiz, lurretik bizkarrera, 9 kiloko zilindro hau, esku bakarrarekin erabilia zeramaten. Eskunik eskuarekin ingo du, ezkerrarekin izidu harria ikutu, adibidez, lurrarik entzeko momentuan bai, ezkerreko eskua raketan apoiatu egin, baina, heldulekua utzi, urrengora pasa, harriaren inertzia aprobetxatu behar da, eta hemen bai, aldapak eta eragin handiagoa du, bi eskuekin bezala, bi eskuekin adibidez, esku batekin koputzaren kontra uste duzu harria, bestearekin tira, hemen bakarrekin hartu, tira, eta tiratu egin behar duzu, hori kolokatuta dagoela, eta ez duela egizte egingo, iturrarekin indarri egin duzu, ezin da jaso, eta esan bezala, detaile pile bat, oso denbora gutxian, berrendilo, esku batekin. Kirolari Andrés, bat, bita, hiru,
segundo gehiago. Hauek. Hauza horiek eta 9 minutu martutik. Grazie per il stadio, non potete eskerrik asko, ongi pasatuko da, eta beste